Mungian 10 urte daroaguz Loregiokoan bitartez gure antzineko tradizioaren barri emoten. Gure herriaren nortasuna ez galtzeko. Antzineko erromerietan musikari bakoitza moldatu behar izaten zen beren saioen bidez saioak aurrera atara eta bai goia irabazteko. Erromerietan eta jaialdietan musika talde bat baino gehiago goten zen, batetik txistulariek, beste batetik dultzaineroak, edo albokariek edo trikitilariek, eta orduan pasaten zen euren artean korro desberdinak egiten hasi behar izaten ziren. Horrek eroaten zeuden, pikeak sortzen ziren, hauren arteko lizkartxuren bat bere egoten zen, eta orduan erabaki ben, gauza guzti hori konpontzeko, formato bat asmatzea, zelan erabaki norka jo eta errematea deitu jakona sistema horren. Errematea subasta publikoak izaten zen, enkantea. Misto bat biztuz, posbolo bat biztuz, eta hori biztuten mantentzen zen artean, bakoitzak bere eskaintza egiten zuen, gorantza, eta hori amatatzen zanean, goren lotzen zen eskaintza horik, lotzen zen plazearaz. Loregiokoen jatorria izatez 19. mendean egiten ziren kultura jardunaldiak ziren. Bai musika, dantza eta batez be poesia batzen zituena. Eta 2005. urtean, Lauazeta jaiozala 100 urte bete ziren. Eta orduan hainbat eta hainbat ekitaldi antolatu ziren herrian, eta betariko bat izan zen Loregiokoak. Mungiak 100 urte atzera egiten ditu eta horretan tradizioak batzen ditugu. Zelako ohiturak egoten ziren, zelako ofizioak, sanateneak, gaixotasunak osatzeko egoten ziren andrak.
mugiak 100 urte atzera egiten dagoen eguna. Txistuagaz dantzan ikia pekatua bazan, pentsau zelako aldaketa ekarri eban trikitizak, ez? Gehien bat, elizarentzako. Kanpoko doinuak eta sartu ziren plazara, baina hori okerra bazan, ondino okerragoa etortzeko zen, bandea etorri zen gero. Erromeriak aldatu egin ziren bai, erromeriak beti izan dire eta beti izango dire gure bizitzaren parte.